Beti Jai Alai taldearen historian olako laburpen txiki bat, ezinezkoa da guztia aipatzea, baina garrantzitsuena aipatzea gustatuko litzakigu. Beraz, hasi egingo gara. Alfonso eta bion artean, alik eta alaiena eta atseginena egitea gustatuko litzakigu. Ona, Jone, benetan. Frankismoaren garai beltzetan, iluntasunean argi, gaur egun ere arnaza ematen, herria eta kulturari. 61 lagun zarete, gugaz 62. Eskerrik asko beti Jai Alai, segi aurrera dantzari.